eta bi hirugarren beteak dituzte preso politikoek kartzelan jarraitzen dute. Euskal preso politikoek baldintzapeko askatasuna lortzeko eskubiderik. Hirurogeita hamaika euskal preso politiko baino gehiagoei aplikatu zaie bizi osorako zigorra ahalbidetzen duen doktrina. Euskal preso politikoen eskubideak onartuak izan behar dute. Sakabanaketarekin amaitu, gaixotasun larriak dituzten euskal preso politikoak kaleratu eta biziarteko zigorra indargabetu. Honekin batera, prozesu demokratikoak preso eta iezlari guztien etxeratzea ekarri behar du berarekin. Presoak eskubide guztien jabe etxeratuak izan daitezen. Egin dezagun bideak, eskerrak eman dizkio euskal jendarteari, azken larunbata Donostiako manifestazioari emandako sostengu Konzio de la Dispersión. El último tuvo lugar el 17 de septiembre en Madrid. La compañera de Juan Ramón Carasatorre y la hija y compañera de Óscar Celarain se dirigían a la cárcel de Alcalá. Las prisiones de los estados español y francés se encuentran a una media de 630 kilómetros de Euskal Herria. Para viajar a las más lejanas se deben recorrer 1500 kilómetros para ir y otros tantos para volver en el caso de la de Bacao y 1234 ida y 1234 vuelta en la de Algeciras. Los cacheos por palpación continúan y desde el otoño del 2009 ya son miles los bises perdidos. Continúan prohibiendo los actos a favor de los presos políticos. La solidaridad continúa siendo criminalizada. Tenemos prohibido cortar las fotografías de los presos o presas políticas vascas. Decíamos que Egin dezagun bidea quiere dar las gracias a toda la gente de Euskal Herria que dio su apoyo a la manifestación del pasado sábado en Donosti. Al hilo de esta propuesta, mañana, sábado, tenemos una cita importante en el apoyo a las presas y presos políticos vascos de Donosti. En la plaza Zuluaga, San Telmo, a las 12 de la mañana, se va a presentar Egin dezagun bidea de Donosti. Estáis todos invitados a dar vuestro apoyo, los familiares que vayáis a poder llevar pañuelo. Mila esker elkarretaratzea, etor zareten guztiok. Euskal presoak, Euskal Herria. Gabon.